Gaurko gazteratu saioan, Lucía Pellejero ezagutuko dugu. Bueno, ni Lucía Pellejero naiz, Iruñeko bigarren zabalgunean bizi naiz. Eta orain erizaintza ikasten ari naiz. Bueno, Lucía, azaldu idazu gustoko duzu bidaiatzea? Ze izan bai. Azken bidaia? Ba, azkenean aukerazko izan ditut bidaiatzeko. Pasaden urtean Portugalan egon nintzen eta asko bidaiatu izan dut. Eta azkeneko bidaia izan zen aste santu honetan, Tenerifean egon ginen ikasbidai moduan. Zer izan zen Tenerifetik gehien gustatu zitzaizuna? Ba, eguraldia. Bai. Eta herrialderen bat bisitatzea gustatuko litzaizuke, hemendik utxira edo ametxen bat duzu? Azken urtetan gustatu izan zait Grezia. Ze, Greziako ze toki? Irlaren bat edo ba, Atenas edo... Pixka bat. Grezia. Bo, Lucía, zu non bizi zara? Iruñakoa zara, ez? Ze auzotan edo zetoketan bizi zara? Ba, orain bigarren zabalgunean bizi naiz, gurasuekin. Eta azkeneko urtea Burgosen egon naiz. Ikasketei ikasketak egiten. Bai, zu erizaintza ikasi duzu, ez? Bai. Iruñan ez irizatzen nuelako ikasi. Ez. Gustatuko saldu idazu pizka zergatik bukatu duzuen Burgosen eta ez Iruñan eta ba azkenean erizaintza eskaera handia duen gradua da eta Iruñan nota oso altua dago eta ezin izan nuen hemen ikasi eta azkenean Burgosen amaitu nuen. Faltan bota izan duzu aiezuk bizitza osoan ikasi duzu euskaraz, eh? Kanpora joan izatea eta bertan erderat ikasten hasi behar izatea? Ba, ez zitzaidan gehi inporta, ze Iruñan ba, ez duzu euskara gradu osoa egiteko ez duzu aukera. Eta azkenean ba, Burgosen egotea ez zait zaila egin. Eta bengo dugu pixka bat ere, bueno, zubi garren zabalgunean Iruñan bizitzara ez? Bai. Zein esagotzen oki dela bertako euskararen egoera? Uste zu jendeak auzoan euskaraz hitz egiten duela edo gaztelera nagusitzen dela? Ba, gaztelera, osea, zu kalean joaten zarenean ez duzu euskara apena zentzuten. Eta gustatuko litzaizuke zerbait egotea, ba, euskara ez dakit, ekintza edo gehiago pixkat sustatzeko? Ba, bigarren zabalgunean ez dago nire ustez euskal girorik. Ez dakit agian gazte gehiegi ez daudelako. Tuko zenioke bigarren zabalguneko toki bereziren bat edo gustoko duzun tokiren bat? Ba, gustoko duan tokiak izango zen adibidez Ciudadela, ez dago bigarren zabalgunean bertan baina hor kirola egitea gustatzen zait. Edo Media Luna. Gomendatuko diguzu azkenaldian ikusi duzun filme edo serie gustokoren bat? Azken seria izan da nire ustez Normal People, asko gustatzen zaidan, pixka bat tristea, historia tristea kontatzen du bi pertsonaien arteko amodiozko historia bat da. Eta libururen bat gomendatuko zenidak, edo ez duzu gehiago irakurri azken? Ba, azken aldean ez dut asko irakurri, baina asko gustatu zitzaidan Los Reglones Torcidos de Dios. Azalduko diazu, bueno, zure demora librean zer egiten duzun? Ahi ez, musika, kirola, zer egiten duzu zure aixialdean? Ba, asko gustatzen zait musika entzutea edo kontzertuetara joatea. Edo batzutan kirola, edo lagunekin ba, zerbait hartu. Aukera ematen du Iruñak horrelako ekintzak egiteko ez? Kontzertu asko izaten dira Iruñan edo... Ba, nire ustez udan kontzertu gehiago daude, baina urte osoan baita ere. Ez dira batzuetan oso ezagunak, baina zerbait aurkitu dezakezu. Egiten genuen lehen bigarren zabalgunearen inguruan. Uste duzu gazte eta heldu kopurua konpetsatuta dagoela edo heldu askoz ere gehiago bizi dira gazteak baino?
Nire ustez asko nabaritzen da kurtso hasieran dauden ikasle kopurua. Azkenean Iruña uste dut dela hiri unibertsitate hiri bat, ez? Zein da Iruñan dagoen lanaren egoera euskaraz? Lan egiteko aukera dago? Zein da txat egoera? Ba, nire ustez lan gehienetan euskara ez da baldintza bat. Baina egia da, adibidez, oposizioak direla eta jendeak euskara berrartzeko nahia duela. Eta ikasketak egiterako orduan, jendeak, bigarren zabalguneko jendeak, non egiten ditu ikasketak euskaraz edo erdaraz? Lehenik eta behin, nola uste duzu ikasten duela jendeak? Bigarren zabalguneak, nire ustez, gazte gehienak erdaraz. Eta euskaraz ikasteko iturrama izan daiteke gertuenik dagoena, edo ja, pues, kanpo, mugitu behar zara. Zu adibidez non ikasi zenuen? Ni San Fermin ikastolan ikasi nuen, Zizur txikian dagoen ikastola, eta autobusiz joan behar. Uste duzu, bigarren zabalgunean euskarazko eskola gehiago baleude jendeak eskertuko lukela? Ba, uste dut euskaraz ikasteko aukera gehiago baldin badaude, ba, azkenean ikasle gehiago egongo litzatekeela, baina ezakitu. Zu adibidez, zure lagunek irelkartzen zarenean, ze hizkuntzatan hitz egiten duzu? Ba, ni lagunekin beti erdaraz. Eta zure familiako norbaitekin edo euskaraz hitz egiten duzu norbait badago, zure inguruan? Ba, nire inguruan nire aita, nire anai arrebak, baina azkenean erdaraz hitz egiteko ohitura dugu. Eta agian txikia ginenean eta ikastolora joaten ginenean euskara nagusitzen zen. Baina gaur egun nire ama euskaraz ez du hitz egiten eta etxean erdaraz egiten dugu. Faltan botatzen duzu parte hori, ez? Ba, gustatuko litzaidake euskara hitz egiteko ohitura izatea. Baina azkenean uste dut landu behar den atala da. Bale, zein ikuspegi duzu gazteok emakume eta gizonen arteko ezberdintasunen inguruan? Ba, nire ustez, Iruñean geroz eta elkarte gehiago daude eta mugimendu gehiagoa. Hala ere, hiri txiki bat izan da eta epaitua sentitzeko erraztasun handiago dago eta gazteok askotan beste hiri handietara joateko aukera badugu, ba ies egiten dugu. Hori da. Egiten du Iruñako gazteriak bere aisialdian? Ba, nire ustez kirola, adibidez Iruñan mendira joateko aukera asko dituzu, eta festa. Lagunen bat, peinaren batekoa baldin bada, ba, hor egin dezakezu festa, edo alde zarretik. Eta zemendi gomendatuko zen diguke Iruñan ondoan dagoena edo zezan alde? Ba, ni ez naiz hain mendizalea, baina duela gutxi Txurregin egon nintzen eta asko gustatzen zitzaidan. Zein da Iruñako egunik seinalatuena? Ba, ikasturte osoan ostegunak izaten ohi dira, juebintxo dela eta. Eta gero San Ferminak. Ez, imaginatu kanpotik etortzen dela pertsona bat, Iruñara, ze eguneko plan egingo zenioke goizetik arratsalderarte Iruñan egiteko? Ba, eguraldia ona bada, bueno, eta ez bada ere, Iruñetik buelta bat eman, pintxo batzuk hartu, eta leku famatuenak ikusi, adibidez, pues, Ciudadela, Katedrala, edo Caballo Blanco. Bukatzen joateko azkena ausnarketarik egingo diguzu? Ba, nire ustez Iruña hiri on bat da gazteentzako. Gauza asko dituzu egiteko, festa asko, hala ere monotono egin daiteke eta horregaitik ba gazte askok
kanpora joaten gara. Doan jendeari animatzen diotzu Iruñara etortzeko edo ez etortzeko? Ikasi nahi baduzu, uste dut leku ona dela, baina Iruñeko bazara ulertuko nuke kanpora joatea nahiko bazero. Luzia, baina amaitu dugu elkarrizketa, mi esker honen parte izateagatik. Eskerrik asko zuei. Kaixo, Rebeka, zer moduz? Kaixo, Ane, ondo tazuk? Ondo, eskerrik asko. Bueno, lehenengo gauza, eskerrik asko gaur gurekin hitz egiteagatik, eta bueno, zu Arkadia Antropologia Elkarteko kidea zara. Beraz, hasteko gustatuko litzaidake, ba, azaltzea zer den elkarte hau, zer da Arkadia? Vale, Arkadia bada antropologiari buruz, hitz egiten dugun jende multzoa, elkartu ginen iaia guztiok antropologoak gara, baina beste motatako ezagunak baita ere dira, badira filosofiakoak, badira psikologiakoak, historiokoak edo arteko beste jende batzuk. Gauza da hori antropologia gaiari buruz inguruan hitz egin nahi dugun jendea. Horrela egin genuen elkartea. Gero gauza da hasieran helburu bat zegoela, baina gero helburuak joan dira aldatzen bai. Hori galdetu behar nizun orain, hasiera horretan, bueno, noiz sortu zen eta pixka zergatik, ze helbururekin sortu zenuten elkarte hau? Bale, antropologia Iruñean UNED unibertsitatean distantzia da, eta ba, ikasleak hor ginen, ez? Nik, bueno, gero joan nintzen, baina begira, antropologia elkartea hasi zutenak ideiarekin hor, ikasleak ziren momentu horretan eta zalantzak agertzen ziren, zeren distantzia ba, pizkot komplikatzen da ikasketak, komplikatzen dira. Orduan, haien artean hasi ziren elkartzen, taberna batean, eta zalantzak horra agertzen ziren, eta beno, ba, horrela esan zuten, jo, ba, bukatzen ditugu ikasketak, eta orain zer, ba, jo, ondo egongo zen elkarketa bat, ez, antropologiaren inguruan egitea. Eta horrela izan zen, orain, ba, lehenengo motivazioa izan zen hori, ez, elkartea, ba, agertzea, ikasteko sare moduan, ez? Ikasleen arteko sare moduan, ez? Hor laguntza beharrezkoa duzunean, ez egotea bakarrik, zeren distantzietan irakasleak gehienak badira Madrilen. Orduan, zuk ipini bar zara kontaktua e-mailiren artea, bueno, zaila, ez da, hain zaila, baina badago hor ja beste paso batzuk egiteko. Orduan hobeto hemen hurbilan daukadan laguntza ba eskatzea, ez? Eta horrela ideiaz izan zen elkartea egin eta gero UNEDekin hitz egin genuen aurten, pasaden kurtsoan, eta akordio bat ailegatu ginen eta bueno, mentoriak ipini ditugu antropologia egiteko, bai, eta hor gai guztiak, graduko gai guztiak jotzen ditugu, eta horrela, ikasleek ba, zerbait edukitzea materializatua, ez, izan dezakegu, bai, eta hori, helburu. Orduan hori helburu horrekin sortu zen elkartea nolabait ikasleak laguntzea, ez da? Eta zertan datza nolabait zuen eguneroko lana? Zer egiten duzu zuek elkarte moduan? Bale, elkarte moduan, orain, momentu honetan, baditugu hiru helburu ezberdinak. Orduan, hilabetero elkartzen gara, parte hartu nahi dugunak, aktibitatean eta gauzak egiteko eta aurrera eramateko. Orduan
Momentuz, gaur egun, kafesola zaldiak guretzat oso garrantzitsuak dira, hilabetero ematen ditugu plazaran, eta hau bere helburua edo motivazioa da herritarrei ailegatzea antropologia, ez? Zer da hau antropologiari buruz? Orduan, ukitzen ditugu gai ezberdinak, baina gaur egungo gaiak alegiten dugu. Eta, beno, 10 minutoko hitzaldi txikia egiten dugu, prestatzen dugu, hor pintzelada batzuk ematen ditugu antropologia nola ikusten du edo zer aportatu dezake gai horretan, eta gero jendeak hitz egiten du, ez? Hori lehenbiziko helburua, bigarren helburua esan dizudana bezala ikasleek, antropologiako ikasleek orientazio bat edo hor base bat eduki dezatetan, ez? Eta orduan mentoriak ea jarraitzen diren uneekin. Eta hirugarrena profesionalizazioa da. Nahi dugu ez instituzioetara hurbildu antropologia, zeren ez da oso ezaguna eta beno, ba, dibertsitatea, kulturala, zer gertatzen den arazoak direnean ezberdin jenden artean, ezberdintasuna ez bakarrik etnikoa, ez, baizik eta sozialki edo kulturalki zer gertatzen da hor, ba, antropologia hor dauka asko egiteko eta zer esan, ez? Horregatik, ba, gaude hiru alde hoietan lan egiten eta beno, jende kopuru importantea, gaude aktibitateak hor lantzen eta bai. Eta oraintxe duela gutxi aipatu zu moduan, kafe solasaldi horiek antolatzen dituzue eta gaur egungo gaiak nolabait lantzen dituzuela esan duzu, ez? Ze gai mota dira horiek? Gai mota ezberdinak, aber, gauza da, claro, zaila da, zeren antropologia oso teorikoa, ez? Unibertsitatean ikusten ditugu gauzak hor eta oso erraza ulertu dezakezu, ez? Ba, hau, ba, bale, de cajón. Baina gero nola aplikatzen duzu gaurko fenomeno batean edo gertaera batean, ez? Zer esan behar, zer hobetu dezakezu edo zer argitu dezakezu hor instituzio bat ba, ikusteko nola hobetu erlazio edo konplikazio hori, ez? Guri gustatzen zaigu jendeak ikustea antropologia funtzio bat daukala eta orduan hartzen ditugu gai ezberdinak, adibidez, ijituei buruz, Gazkalo elkartearekin egin genuen kafe solasaldi bat, eta oso, bueno, gauza da, kafe solasaldiak ez ditugula bakarrik guk hitz egiteko, eta hor, bota gauzak, eta baizik, eta jendeak partekatzeko, ez? Orduan, etortzen diren jendeak 10 minutu entzuten gaituzte, eta gero bi mahai egiten ditugu. Ezberdin du bi mahai, eta mahai batean euskaraz ale egiten dugu, eta bestea erdaraz. Eztabaidak egiten dira, gaiari buruz. Pintzelada horiekin, lehenbiziko pintzelada guk ematen ditugunak, zalantzak sortzen dira hor, eta jendeak ba, espresatzen da. Gustatzen zaie, bere iritzia edo nondik ikusten dute, edo nire esperientzia hau izan da, eta beno, hor gaude ibiltze hitz egiten, eztabaidatzen, eta azkenean bi mailak elkartzen gara, eta idazten ditugu, ze konklusioak, eta, bueno, ez gara egon behar ados guztiok esaten dugunarekin, bakarrik biltzen dira esanak. Esanak, eta, bueno, ba, eta hori egiten dugu, gero blogan ipintzen ditugu, zeren bada refleksio moduan, ez? Ez dugu mundua konpondu behar, baina, jolin, jende kopuru bat gara, ba, ze zalantzak, zer gustatuko litzaiguke, zer oso itxusia da, edo
eta arrazakeriari buruz hitz egin dugu, dibertsitateari buruz, beste bat egin genuen San Fermietak baita ohiturak, nafartar ohiturak, San Fermineak, gero gau beltza baita ere, egin genuen, zorginkeriari buruz, baina zorginkeria adibidez gaur egungo gaur egunera erakarri genuen baita ere, zeren nola egiten dira prejuizioak, nola alteritatean ez, nola ikusten dugu bestea, nola ikusten genuen emakumea orain dela asko, eta zorginkeria, zorginan sortu zuen imagina, zer ikusirik dauka gaurko konstrukzioa emakumeari buruz. Ez dakit ulertzen, zaila egiten zait euskaraz Bai, esatea. ulertzen da, bai. Gero baita ere historikoki lan ginen loiziko gizonarekin, maitane tirapu begoni, bueno, ba, pasada bat. Zeren hau bada beste antropologiaren barnean beste adar ezberdina ez, da antropologia fizikoa bera ez zurrekin dago bons bat da ez, dakizun serie hori oso famatua izan zela. Berak lan egiten du ez zurrekin. Eta, beno, oso interesgarria izan zen, ba, beste ikuspuntua zer aportatu dezaken antropologia, ez? Eta baita ere patrimonio kulturala erron egin genuen Jesus Gazola García, ba, Nafarroako gobernuko arkeologoarekin eta Elutxeder elkartearekin barkatu, nire euskararengatik. Eta, beno, gero antropologia bisuala UNEDen kurtso bat egin genuen eta Nafartar Zinemako festivala egin da ospatu da orain dela gutxi, ekainean, hasieran, eta hor baita ere partekatu dugu, arakabia bezala, bai. Eta, beno, ez dakit, baita ere museo eguna ospatzen dugu, Elur Ullibarrena, museo arteta, ba, hor ospatzen dugu, arakabia eta museoa, bai. Eta, ja, hilabetero gauza asko ditugu egiteko, Bai, hori esan behar nizun, ekintza pila antolatzen dituzuela, ez da? Bai, eta gehiago, ba, ezin delako, zeren beste sartzen gara. Nik, azten da ez du ideiak Claro. prestatzen, eta, bueno, nola, jendeak dago baita ere, ai, ba, Bai. oi, egiten dugu, hau, edo bestea, Bai, eta, parte hartzen duela, ez da? bai, eta atzek, ez dir, bagaude asko lanean aurrean ikusten zaigunak, ikusten gaituztenak, ez? Ikusten, bueno, ikusten didazu. Zaurpegia ematen dugula, baina Bai. atzekaldean baita jende asko dago, gentzane kontuak eramaten ditu, gure presidenta dela Elena Albizu, baita dago Txuri Oio García, bueno, Txuri Oio ja gehiago ari zaio ikusten, zeren Eguzki Irratian hilabetero ematen ditu antropologiari buruz txarla batzuk. Eta, beno, Xabier Jaso baita ere badago hor, informatikoa daukagu Alberto Izaba, baita dira irakasleak publiko unibertsitatean hauek, ez dakit, eta Beatriz da antropologia bisuala mugitu duen da guztia, eta beno, ba, badira, bagaude hor, Bai, hor zaudete lanean, ez da? bai. Eta, galdetu nahi nizun, jendeari behar bada ba, antropologia gai hauek edo gai hauekiko interesa dauka, baina, bueno, igual nolabait ez dauka ezagutza handirik, edo, bueno, baina nolabait gerturatu nahi du, ba, horrelako ekintzetara edo ekitaldietara aukera dago horrelako jendearentzat ekintza hauek irekiak dira nolabait ez da ba aipatutako solasaldiak irekiak dira eta nahi duena gerturatu daiteke ez Bai, libreak, baina
ordaindu, osea, doainik dira guztiak. Osea, eske gauza hori esaten dizut, garrantzitsuena da hitzaldiak edo kafe solasaldiak egiten ditugunak jendea hurbiltzea eta Hori da partekatzea. gogo, bai. Ikustea oso erraza da antropologia sartzen gure bizitzetan, zeren ezke da oso de sentido comunes. Orduan erraza da partekatzea eta jendeak gero ondo ateratzen da, ez? Espresatzen bakoitzak pentsatzen duena eta bueno, ba, hori plazaran, kafe sola saldiak hilabetero plazaran kale maior egiten ditugu eta zabaltzen ditugu noiz egit, bueno, orain udan ba, oporrak ditugu, ez? Bai. Baina hori gero hitzaldiak Zibibox egiten ditugu, bueno, depende erron egiten ditugu baita ere eta horrela. Eta jendeak non ikusi dezake hau sare sozialetan ipintzen duzu edo non Bai, ikusi dezaketeko? daukagu Twitter, daukagu YouTube kanala eta gero daukagu blog bat, arakadia.org. Eta hor, bueno, ba hortik sartzen zara gauz guztietara, gai ezberdinak eta aurkit eman ditugu gai guztiak, bai. Bai, eta hori. Vale, ba, bueno, ba, hemendik animatzen dugu jendea, ba, zuen sare sozialetan sartzera eta ba, ikusteko egiten duzuten guztia eta hor adi egoteko zerbait antolatzen baldin baduzue. Bai, hori esan behar nizun, datorren 28an erron emango dugu hitzaldi bat oso niretzat interesgarria. Bueno, claro, da San Juan gauari buruz eta sorginekin zer erlazioa dauka. Eta hortarako ikutuko dut eguzkiaren gutza, bai? Simbolikoa izango da. Interpretazioa, baina, bueno, animatzen dena erro pasio bat hartzera eta hor egongo gara, sala aldoko da, bai? Vale. Vale. Primera, ba, orain bai amaitzeko ezakiz zerbait gehitzea gustatuko litzaizuken hau zerbait geratu zaigun aipatu gabe. Ba, nik uste dute, esan dudala guztia, iaia. Eskerrak, Salvatelbiztari, aukera hau emateagatik Arakadiari, eta, beno, ba hori, esana, eh? Eskerrik asko zuri gurekin hitz egiteagatik. Vale, Agur, venga, Rebeka. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.